Bertako udalari mila esker zubi horri Mikelen izena jartzeagatik. Merezi du. Barkatu? Merezi du. Eskerrik asko. Dana dala, oso idea polita iruditu zait eta ilusia egin dit. Zergaitik izango dizuet. Alde batetik, Mikel, zuri bezala, maiz ikusi dutelako. Beste aldetik, Riberazetik, Kristina Enea aldea, dijoan bidea, parke natural batea, eramaten gaitun bidea, zubi bezala eta simbolo bezala oso ederra iruditzen zaitelako. Gainea, Urumeen gurua izan da gure bizitzaren Mikel eta Neriarena, gure bizitzaren zati eder baten eszenario. Donostiako udalari mila esker ere dominiangatik. Mikeli bere bizitzan zehar lagundu dioten guzien eskainiko nieke. Sentido batean, zari hau denen ara, baina denen artean banatuko bagendu, papurretan genituko zen. Beraz, guk jasoko dugu eta gordeko dugu. Baina Mikelek askotan esaten zuen bezala, guzi. Bere gana banalizatea, banalizatua ez izatea. Nahiko nuke gogoratzea nola urtetan zehar behin eta berriro Mikelek kantatu duen bizitzaren alde eta libertatearen alde. Bai, libertate individual.